Oraindik uda da eta Nafarroako unibertsitateetan antzematen da. Oraindik udako ikastaroak eskaintzen dituzte eta. Gaurkoan Ekaitz Santiaziliarekin egongo gara, Nupeko irakaslea eta berak kontatuko digu zer da Nupen eskaintzen dena. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Zer moduz? Ederki bagabiltza. Hemen ikastaroa hasi dugu, ez? Ikastutea eta ikastaroa dena batera. Bai. Eta hori, prestatzen edo prestatua daukazue udako ikastaro konkretuki bat, ez? Bai, hori da. Hortan ibili gara lanean ekainetik eta udan zehar bai. Eta, hiru hizkuntzen ingurukoa da, ingelesa, euskera, gaztelera, konta iguzu zer da zehatz-mehatz eta nola ditzen da? Bai, ikastaroaren izena nahiko aldrebesa da, nik jarri nion izena eta horregatik da aldrebesa. Segurazki beste batek izenburu hobea jarriko zion, baina hori da nik paratu dio dana, ingelesa ikasi euskaraz gaztelaniaren bidez, hizkuntzen trataera bateratua eskolan. Hori da izenburua, beraz hori da, ingelesa, euskara, gaztelania hiruen arteko harremana. Eta nahiko interesgarria ematen du. Hala espero dut, bai, hori da helburua. Eta hori, izenburuak deskribatzen du pixka bat, baina zer ikusiko da edo landuko da? Guk esplikatu nahi duguna da, honen funtsa da, eta ez honena, hizkuntzen trataera bateratuaren funtsa da, ikasleek eskolan hainbat hizkuntza ikasten dituzte, eredu eleanitza gero eta modanago daude, ohikoagoak dira, eta, beti izaten dute ingeles irakasle bat, euskara irakasle bat, gaztelania irakasle bat, eta bakoitzak garatzen du bere kurrikuluma, bere programa, bere kabuz. Eta hor, ikusten dugu gauza batzuk ikasten direla, ikasgai diferenteetan, eta hizkuntza diferenteetan, baina funtsean gauza bera da, ez errate baterako testu bat nola idatzi, adibide bat jartzeagatik ez. Eta, hizkuntza eta era bateratuak zer bilatzen du? Baliabideen eta denboraren optimizazio bat. Hau da, zertarako ikasi, hizkuntza diferentetan gauza bera, ez? Hiru hizkuntzetan ematen dena, nolabait ere gurutzatzen baldin badugu, segurazki optimizatu ditzakegu baliabide horiek, ez? Eta gaztelaniaz dakiguna, ingelesean gauza bera edo beste gauzatu ikasteko aplikatu dezakegu, berdin euskara ikasteko. Eta gero gainera hizkuntza bakoitzak ez du helburu berbera. Hau da, eredu eleanitza nahi dugu, baina onartu behar dugu eta ulertu behar dugu, Iruñeko neskan mutiko batek ez duela kompetentzia berbera izan behar euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez. Orduan, pixkate, hizkuntza batek besteari ze ekartzen dio, ez? Hizkuntzen irakaskuntza prozesuan, hori da pixkat honen funtsa. Eta hau, ez dira teoriak, baizik eta esperientziak daude, ez? Bai, honek badu oinarri teoriko bat, jakina hizkuntzen trataera bateratua marko bat da, ez? Eleaniztasunaren barrenean, korronte bat, gero azpikorronteak eta badituena, gero jakina horre interesgarrena hori zentrotan aplikatzea da, dudarik gabe. Eta aplikatu egin da? Bai, egia esan, hau jakina ez da hemen sortu den gauza bat, beste leku batzutan ere egiten da, eta beste leku batzutan hemen baino aurreratuago da biltza, naiz eta hemen egin diren urrats batzuk, eta hemen hainbat zentrotan, bai publiko, bai pribatutan, aplikatu da dagoeneko ebe. Eta, emaitzak adibidez hori aztertuko den zerbait da, ikastaroan ikusiko dena, ez? Bai, hori da, guk hori nahi genuen, oinarri teorikoak azaltzeaz gain, gero errealitatera, egunerokotasunera hori ekartzea, betiko kontua ez, oso polita gelditzen da paperean, oso gauza utopikoa eta emozionantea da, baina, nik 50 ikasle ditut, zentroa txikia da, ditugun baliabideak ditugu, nola demontre garatu gauza polita zentro batean, ez hori ere ekarri nahi genuen, eta nahi duguna da gure publikoak ere galdetu ditzala gauzaiek, ez, izlariei galdetzea. Zuk hori esan duzu, oso itxura hona du, baina ezu, nik hau nola egin dezaket. Hori da gure ikastararen dudarik gabe punturik importantenetakoa. Eta horretarako, zenolako goinbidatuak edo nork hartuko du parte ikastaroan? Bai, ikastaroak 2 egun ditu, eta 2 nahizlari egun bakoitzan, beraz 4. Eta hor ikuspegi diferenteak ekarri nahi izan ditugu, orduan batetik importantea iruditu zaigun jakitea zein den kurrikulumaz arduratzen den instituzioaren, hau da Nafarroako gobernuaren hezkuntza departamentuaren politika honetan, ez? Eleaniztasun politika bat dago, kurrikulumak ezartzen du ikasleak kompetenteak izan behar dira hainbat hizkuntzatan, baina hori gero Nafarroako gobernuak nola bideratzen du, ez? Eta hizkuntzaren trataera bateratuaren aldeko nolait ere aldarri egin du. Baina gero zein da, benetan Nafarroako gobernuak hori laguntzeko duen estrategia politika hildoa. Orduan batetik hori izango dugu lehenbiziko egunean Asier Morras, bera da Nafarroako gobernuko eleaniztasunaren eta arte ikasketen zerbitzu zuzendaria, eta berak hori esplikatuko du, pixkat Nafarroako gobernuak nola bultzatu nahi duen hori, zein bide ireki dituen. Hori alor pixkat instituzionala nola baita esan.
Gero, izango dugu Itziar Elortza, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, eta bera gehiago zentratuko da balor teoriko horretan, ez zer den hizkuntzen trataera bateratua, ze korronte dauden, zein onura ekartzen dituen, alor pedagogikotik zertarako den ona, pixkat hortan, ez? Horra, alorre nola esan hori, bat teorikoago, zientifikoagoa. Eta gero ja aurrengo gunean sartuko gara mamian zuzenean, ez? Hori dena, aurreko gunean entzun dugun hori guztiarekin, zer. Eta hor, bi izlari izango ditugu, bat Maider Etxaniz da, Lizarra ikastolakoa, zentorretan esate baterako besteak beste, praktikan paratu duten kontua da, proiektuak baditu urte batzuk, eta berak kontatuko digu gain zuzen ere hori. Nola atera duten aurrera proiektua, ze problemak izan dituzten, zein abantaila, zein bide segitu duten, zeri egin behar izan dioten aurre, hori da pixkat Etxanizek kontatuko duena. Eta gero, horren ondotik Iratxe Errenteria izango dugu, Berritzegune nagusikoa, Eusko Jaurlaritzakoa, eta, beraiek normalean baliabideak eta diseinatzen dituzte, eta estrategiak eta planak, eta orduan berak pista batzuk emango ditu hori aplikatu nahi duten zentroetan eta irakasleei nolabait ere aholkuak eta emateko. Orduan, hizkuntza arlo ezberdinak batzen dituen ikastaroa, nori zuzendutakoa? Egia esan interesa duen guztiarentzako da, ikastaroak erabat divulgatiboak dira, erraz segitzen dira, eta normalean hizlariak nahiko dinamikoak izaten dira, eta jendearen parte hartzea eta sustatzen dute, beraz, edonorentzako zuzenduak daude. Gero egia da, normalean hezkuntza munduko jendea inguratzen zaigula gehiago, aur lehen hezkuntza, baita DBH-ko jendea ere, hizkuntzekin lan egiten duen jendea, euskara, ingeles, gaztelania irakasleak, baina printzipioz edonorentzako zabalik dago. Aur lehen hezkuntza eta begarren hezkuntza aipatu egin duzu, hau ze motatako hezkuntzan aplikatu daitekelako ezakit? Aplikatu daiteke zein nahi mailatan. Gero egia dago normalean lehen eta aurre hezkuntzari begiratzen diogula gehiago, baina batez ere, guk nupen egiten dugulako lan, batez ere magisteritzako ikasleekin, eta bizka gure ikasleak ere buruan ditugu horiek ere ongitorriak dira jakina. Horrek puntu asko ematen ditu gero ikasgaia aprobatzeko esan dezagun. Ez broma da, baina batez ere aurtalen hezkuntzako publikoa dugu gogoan horregatik, baina dudarik gabe DBH-ko jendea ere ongitorria da. Eta bi egunetan zehar gauzatuko da? Bai, hori da. Irailaren 20an eta 21ean arratsaldez, Kondestablen, kale nagusian. Eta nolakoa izan da ikastaro honen antolaketa? Egia esan, hau 3. aldia da ikastaro bat antolatzen duguna, eta beraz, iaia eskaria jaso baino lehen hasi ginen kontua mugitzen, hasi ginen pentsatzen zen izan zitekeen gaia, eta orain oso modan dagoen kontua da hizkuntzen trataera bateratuarena, beraz, segituan okurritu zitzaigun harri hori tiratzea interesgarretzen zitekeela, eta egia esan, gaia azkar samarlotu genuen, gero bilatu behar izan genuen, nor ekarri, ze ikuspegi uztartu, eta horrek lan handiago ematen du, baina egia esan jendearen erantzuna ona izan da hasiera-hasieratik, eta ez dugu apenas problemarik izan horretan. Bai, eta hizlari asko horrek esan nahi du hori gaia mamitsua dela. Normalean beti lau ekartzen ditugu, baina hori interesgarriena, igual kopurua baino gehiago da, perfil diferente horiek, ez? Instituzionala batetik, teorikoago, akademikoago bestetik, eta gero, gauza horiek praktikan jartzen dituztenen, esperientziak eta entzute, ez? Perfil diferente horiek. 3. aldia orduan, 3. ikastaroa, zeintzuk izan dira aurrekoak? Nik hizkuntzekin egiten dut lan, eta beraz, beti hizkuntzekin lotuak, eta beti euskaraz. Beti UNED-ekin eta Nafarra Ateneoarekin antolatu ditugu ikastaro hauek, eta beti euskaraz. Orduan, lehenbizikoa izan zen, espazio bat hizkuntza anitz, ondarea alazama, eta hor berriz ere eleaniztasunari begiratu genion, hainbat ikuspegitatik, soziolinguistikotik, zer egin komunitate batek hizkuntza bat baino gehiago duenean, esate baterako begiratu genuen alderdi psikolinguistikotik, hau da, gure burmuinean asko okupatzen duen edo ez duen okupatzen, bi hizkuntza mintzatzeak, pixka bat horrekin genion, espazio kontu batzen, ez? Hizkuntza asko ditugunean denentzako espazioa dago, bai ez denek espazio bera behar dute, diferentea pixkat hori begiratu genuen. Eta ze konklusiora ailegatu zineten? Horre norberak berea, baina hor konklusio interesgarriena izan zen leku egon badagoela denentzako, baina ez dutela hizkuntza guztiek zertan espazio bera okupatu behar, ez? Hori da gizarte eleanitzaren abantailetako bat, hizkuntzak izan ditzakete espazio diferenteak, eta espazioak ez dira beti zorrotz-zorrotzak batzutan gain jartzen dira dudarik gabe, baina kontua bakoitzari bere espazioa eta erabilera eremua bilatzea, ez?
Nik noizbait irakurri egin dudalako, azkenean ezin duzula hiztegi kopuru bera jakin, ele bakarra denak azkenean hiztegi gehiago kontrolatuko duela ele anitza den bat. Bueno, horrek egia esan gauza bat da gure zakua, zenbat kabitzen zaigun, baina gero burmuinak ez du funtzionatzen horrekin bakarrik. Gauzak erabiliala aktibatzen dira, ez dira horren beste aktibatzen, eta orduan importantea da, zein testuingurutan erabiltzen duzun gauza bat edo beste, hori ez, hiztegi bat erabiliko duzu gehiago, egitura batzuk gehiago eta beste batzuk gutxiago. Orduan, importanteena hori da, ze egitura eta hiztegi erabiltzen duzun zure egunerokotasunean, ez? Eta hori orduan izan zen lehendabiziko ikastaroa kursoa. Eta erantzunen aldetik hori ongi positiboa. Bai, uste dut euskaraz antolatutako ikastaroen artean jendetsuena hori izan zela, eta gero hori duela 2 urte izan zen, eta iaz antolatu genuena are jendetsuagoa izan zen, jende pilo bat bildu zen bertara, eta egia esan arrakasta izan dute momentuz antolatu ditugun ikastaro. Azkenean lehendabizikoa zelako ez... Lehendabizikoa zen, igual lehenbiziko ikastaro hori bat zegoen hezkuntza munduko jendeari horren zuzendua, iazkoa gehiago zen hezkuntza munduko jendearentzat, eta egia esan ematen du hezkuntza munduko jendea deskansatu etortzen dela udatik eta gogotsu gauzak ikasteko, beraz harrera ona izan zuten biek, iazkoak hobea. Eta bigarrena, zeri buruzkoa? Bigarrena izan zen, hemen daukat, talde lan, alfer lan, hezkuntza kooperatiboaren abantailak eta eskolara ekartzeko tresnak. Eta hor, taldean lan egiteko teknikak aztertu genituen. Hau da, irakasleak eskolan, ikasleak lanean paratzen dituenean, hau taldeka egingo du. Hori ez da besterik gabe gauzak egiteko modua edo ez, taldeak egin eta lanean aritu. Betikoa batek gehiago egiten du, bestea gutxiago, hori nola bideratu. Eta nola talde lanak irakasleari igual lan gehiago eskatzen dion kontrola, eta pixkat talde bakoitzan rolen banaketa nola egin behar den, aprobetxatu ikasle bakoitzak dituen puntu positiboak taldearen aplikatzeko, denak ez dira berdinonak gauza guztietan, nola banatu lan horiek, nola kontrolatu bakoitzak zer egiten duen eta nola, pixkat hortaz aritu ginen. Eta hori da irakasleak kontrolatu behar duen zerbait, edo taldeari irakatsi behar zaio hori nola bideratu? Bai, hori da, talde dinamikak sortu behar dira, eta interesgarriena da taldeak berak autorregulazio hori egitea ez, baina batez ere aurrekin ari garenean eta hori ikasten ari garenean, irakasleak satelite bat izan behar du hor beti, eta pixkat nahi baduen mozu distantziatik, baina kontrolatzen ibili behar du. Ez da kontua, taldean jarri, lan egin, eta ni hemen esiko naiz aldizkari bat irakurtzera ez. Egia esan irakasleari lan handiago eskatzen dio, baina gero emaitzak uste dut hobeak diren. Bai, nahiko beharrezkoa, gero helduak direnean ere lanean eta lanean esan nahi dut hori dirua irabazten zaudenean horrelako lanetan, ere pertsona gehiagorekin elkarbizi behar zarelako edo... Bai, hor asko aipatu izan zen, gaia izan zen, nola demontre gobernatu deus egiten ez duen jende hori, ez? Talde guztietan beti egoten da oso langilea dena, oso zorrotza dena, agintzeko igual esku hobea duena, eskakeatu nahi duena, hori da gizartearen errealitatea, ez? Eta ikasleek hori ikusi behar dute hasiera-hasieratik. Eta orduan, esan duzu beti Ateneoarekin elkarlanean aritu zaretela? Bai, ikastaro hau antolatzen du UNEDek, Iruñeko UNEDek, eta Nafarroa Ateneoak biek batera. Eta gero, kasu honetan, azken 2 urtetako ikastaroetan, Izaskun Bilarreal, Nupeko irakaslea eta biok aritu gara, eta lehenbizikoa nik antolatu nuen. Eta nola koordinatzen zarete lehendabiziko ideiatik dena sortu arte? Bai, normalean eskaria jasotzen dugu UNEDetik eta Nafarroa Ateneotik, eta nik Izaskunekin harreman handia dut, asko egin dugu lan elkarrekin, eta beraz, berarekin lan egitea erraza da, egia esan, gure bronka ditugu, baina beti ere sanoak dira. Eta beraz, berak ideia oso onak ditu, nik gehiago jotzen dut hizkuntzalaritzaren alorretik, beraz sartuago dago didaktikan eta beraz, berak oso ideia onak ditu, hori modan dauden gauza hauen inguruan, eta gero nik gehiago, hizkuntzak, nola ikasi, nola funtzionatzen duten, eta normalean ez dugu arazoren dirik izaten gai aukeratzeko orduan egia esan. Eta sortzen aldira etorkizunerako ideia berriak edo... Momentu zea ongi ateratzen den, eta maite baldin bagaituzte, helduen urtean beste zabaitekin etorriko gara, ez? Baina aitortu beharra dut normalean ekaina arte dozkarela urrenkoan pentsatzen jartzen. Beraz, momentuz ezin ez era aurreratu. Orain ze momentuan zaudete?
Ba, orain, iaia gozatzeko momentuan dena egina dago, helduen astean da, eta orain pixkat matrikulazioaz pendiente, ea jendea apuntatzen den, bueno, ikastura aurrera aterako da, badugu aski jende, baina, bueno, oraindik ere lekua badago, eta jendeak etorni badin badu, hobe du ipurdia mugitu. Ba, aldago baldintza zehatzen bat edo... Ez, bueno, ikastarak 15 euro balio du, ez da sobera garestia, eta bueno, baldintza hori da, matrikulatzea. Bai, gero ziurtagiri bat banatzen da, norbaitek behar baldin badu, meritu gisa da aurkezteko hori ematen da, eta hori da baldintza bakarra. Eta euskaldun izatea, euskaraz baita ikastora dudarik gabe. Eta izen ematea, hori online edo nola... Bai, hori sarean egiten da, bueno, zuzenbide bat dago, baina buruz esatea ez da erraza. Bai. Interneten paratuta ikastaroaren izena edo une edo udako ikastaroak aterako zaie esteka segituan, eta interneten bidez egiten da matrikula bai. Eta ikastaroaren metodologiari dagokionez, presentziala da? Hori da, esan bezala 20an arratsaldez hasten da, 5etan uste dut, hori da. Hor denbora pixka bat utzen genuen, zentrotako hezkuntza munduko jendeak lana utzi eta segituan etortzeko, eta hori 5etan abiatzen dira biak, eta presentziala da, Kondestablearen jauregian, kale nagusian, eta hori egun bakoitzan 2 saio daude, hitzaldi moduan daude antolatuak, aretoa horrela dagoelako, baina gero egia esan dinamika horretatik eskapatzen gara aldugun guztietan. Normalean, bueno, irakaslearen arabera, baina batzuk nahi egute zutik egon, taldekarik eta txoak egin, bueno, saiatzen gara hori ere bultzatzen. Duan, nahiko praktikoa hori bilatzen da. Bai, eta jendeak benetan galdetu ditzala ditun zalantza horiek, proposa ditzala gauzak. Guk, bueno, Lizarra ikastolako maideretxan ez dugu bere esperientzia kontatzeko, ezin dugulako jende guztia ekarri eta bereik eskarmentu handia dutelako horretan, baina, bueno, norbaitek etorri nahi baldin badu eta bere zentroan aplikatzen nahi direna gurekin partekatu edo, dudarik gabe ongi etorri. Bai. Orduan, hori, momentuz matrikulazio epea irekita dago? Bai, hori da. Noiz arte egongo da? Ba, uste dut bezpera arte, uste dut edo egunean bertan ere posible dela egitea. Halere, bueno, plaza mugatua daude, ez dakitzen badiren, eta beraz, norbaitek interesa baldin badu, hobe du albezain fite hori egitea. Ba, mi esker Ekaitz, benetan nahiko interesgarria dirudielako. Mi esker zuei. Bai. Eta jarrituko dugu beste batetan. Ederki. Gero arte. Aio bai.